Sustraia saioa Jagoba Galarzaren ondoan hasiko dugu gaur. Lehen zeukan lanbidea utzi du eta Artea herrian Bizkaian baratze zain hasi da lanean. Albistegian, Euskal Sagardoaren azken kanpainaren berri emango dizuegu. Jarraian, Enbalan bisitatuko dugu. 2007an sortua makina erramintak eta ekipo ondasunak enbalatzen ditu. Ipinaburu gaztandegiko Jon eta Pui bokaziozko hartzainak dira, eta Idiazabal gazta egiten dute. Erreportaje honekin emango diogu amaiera sustraiaren denboraldiari. Irailean itzuliko gara. Lehen sektorean eta zehazkiago baratze zaintzan sartu den azken gazteetako bat Jagoba Galarza dugu. Karrantzan, sorlekuan, baserri giroan hasi bazen ere, urte askotan karrozeria batean egin zuen lan, baratze zaintza aukeratu eta bere lan bizitza iraultzea erabaki zuen arte. Arteako Ugarte auzoan 2 berotegi lantzen ditu urte hasieratik, 1300 metro kuadro baino gehiago. Horrez gain, Airezabaleko baratze bat badu beste 2 hektarea guztira. Jagobak oso denbora gutxi darama baratze zaintzan, eta berak espero zuena topatu du. Lan handia bai, baina aldi berean poza, berak ekoitzitako produktuak ondo baloratzen direlako eta Airezabalean bizitzeko aukera duelako. Estamos aquí en Artea. Artean gaude, Arratian. Eta urte honen hasieran hasi nintzen proiektuarekin. Lanaren gauzarik atseginena prozesu osoa nola garatzen den ikustea da. Landaketatik bilketara. Eta azokako salmentak azkenik. Jagobak lorraren eta aziren laguntza jaso du eta oraindik ere jasotzen du. Gazte ekintzaileak gure herriko lehen sektorearen belaunaldi erreleboa dira eta esperientzia handiko teknikariek orientazioa eta laguntza ematen dizkiete hasieran. Arratia eskualdeko dendetan eta Basauriko merkatuan saltzen ditu bere produktuak, astero hango azokara joaten baita. Yo comercializo aquí en... Produktuak batez ere Arratian saltzen ditut, frutadendetan eta inguruko saltokietan. Eta ostegunetan Galdakaoko eta inguruko azoketara joaten gara. Y las ferias que hacen por aquí. Oraindik ez du bukatu ustiategia antolatzen, baina laster ekolurra etiketa izango duten produktuak jarriko ditu merkatuan. Berotegietako batean, txikienean, 400 metro kuadro dituen batean, tomate landareak hazten dira. Dagoeneko 1000 landare landatu ditu modu mailakatuan, merkatua luzaroago hornitu ahal izateko. Oraindik beste 2000 tomate ditu landatzeko. Aquí en este invernadero tendré unas 400... Berotegi honetan 400 tomate landare izango ditut, bestean beste 400, eta kanpoan 300 bat. Ekainean beste 1000 tomate landare gehiago jarri nahi ditut, eta uztaila amaieran, abuztuan, beste 1000. Ea lortzen dudan tomate denboraldia azarora edo abendura arte luzatzea. La temporada. Jagobaren produkturik garrantzitsuenetako bat tomatea da. Arratiako barietate bat erabiltzen du. Jose Maria Jauregi bizilagunak eta ekoizleak eman zion eta berak lantzen du. Nekazari veteranoak noizean behin bisitatzen du eta aholku ematen dio lanarekin zerikusia duten kontuei buruz. Nire auzokoak 30 urte baino gehiago daramatza tomate honen hazia artean zaintzen. Zeanuriko beste baserritar batek eman zion berari eta egia esan tomate ikaragarri ona da. Lore handia duenez, tomate handiak ateratzen dira. Oso azal fina du eta oso zaporetsua da. Jak barietateak adina tomate ez ditu ematen, baina hala ere kantitate polita ematen du. Auzokoak bizitza osoan ekoitzi du, eta orain neuk erreskatatu dut. Produzco, vamos. Tomateez gain, Jagobak udako produktu ugari ere ekoizten ditu. Hago pimiento... Piperra, kuia, babarruna, alberginia,
leka, azalorea, brokolia, romaneskua, tipulina, denetik pixka bat. Lorraren eta aziren laguntza garrantzitsua da, baina betidanik baratzea izan duten bizilagunena ere. Sí, me ayudan. Bai, asko laguntzen dirate. Oso pozik nago hemengo bizilagunekin, adineko jendearekin. Artean oso pozik bizi naiz. Jagoba beste ekoizle batekin ari da solasean. Solaskidea ez da profesional bat, Arratiako barietatearen tomate batzuen bila etorri da. Aire zabaleko baratzeetan batez ere babarruna eta artoa ekoizten ditu, neguan berriz, brokolia edo porruak. Kanpoko baratzean, artoa eta babarruna ereiten ditut. Neguan berriz, porrua, brokolia, azalorea, neguko produktuak alegia. Baratze zaintzan hasi zenetik, Jagobak inbertsioak egin ditu etengabe. Duela gutxi, ureztaketarako putzu bat egin zuen. Ura baratzearen goialdera ponpatzeko eguzki energiaz baliatzen da. Landareak handik ureztatzen ditu. Uda honetan putzu bat egin nuen ura ponpatzeko, ura behar genuen eta. Beraz, eguzki energiaren bidez ura ponpatzeko kit bat eskuratu nuen. Egunez ura goiko handeletara ponpatzen da, ez du bateriarik ez mantentzen lanik behar. Eta goitik ura inertzia erortzen da. Egia esan oso pozik nago, primeran funtzionatzen baitu. Eguzki panelak instalatzea erabaki dut, baina oraingoz badun nahikoa. Bederatzieun metro karratuko berotegi honetan sabaia aldatu eta aireztapena jarri nahi du. Lur berrietan inbertitzeko asmoa ere badu. Instalazioak berritu nahi ditut. Aireztapen sistemak aldatu, sabai berriak jarri, berotegi hau aurten eskuratu dut. Kanpoko baratzeekin batera. Beste lur sailen bat eskuratu nahi dut, ustiategia zabaltzen jarraitzeko. Batez ere kanpoaldeko baratzeak. Berotegien kasuan, orain dudanarekin badut nahikoa. Jagobak nekazaritzari heldu dio. Haren ametsa errealitate bihurtu da, eta denbora gutxi behar izan du merkatuan toki bat irabazteko. Lan asko du aurretik, baina ilusioa eta lan egiteko gogoa etzaizkio falta. Euskal Sagardoa jatorri izenak 2022ko sagardoa aurkeztu zuen joan den asteazkenean Hernaniko Txillidaleku Museoan. Guztira, 80 produktu aurkeztu ziren Euskal Herriko 50 ekoizlek eginak. Kantitate aldetik 2022ko uzta urria izan da, baina oso kalitate honekoa. Denetara, 1,2 milioi litro ekoitzi dira jatorri izenerako, eta 2 milioi kilo sagar bildu dira. Nortasun handiko sagardoak dira, eta oso usaintsuak. Bueno, gaur 2022 uzta aurkezten ari gera hemen Txillidalekun, botellan. Uzta txiki izan zen, aurreko urtearekin alderatuta desente txikia, baina egia da izaera handiko uzta izan zela, kalidade handikoa, eta ikusten dugu sagardogileak jarraitu iten dutela beren lanean, ze Euskal Sagardoa egiteaz gain, Euskal Sagardo bereziak ere egin dituzte, monobarietalak dirala, kriantza dutenak dirala, apardunak, izotzezkoak, suzkoak, desberdintasun asko daude sagardoen artean, eta gauza desberdinak egiten nahi dira, eta kontsumitzaileak laster merkatuan ikusi ahal izango ditu. Sagardo bakoitzak bere ezaugarriak ditu. Ildo horretatik aldaketak egiten ari dira azken boladan. Oso produktu bereziak eta berritzaileak atera dira sagardoaren sektorean. Sagasti bakarreko sagardoak, barietate bakarrekoak, onduak edota egur ukitua dutenak.
Jon Andoni eta Irune Alberdi Nebarrebek 2007an sortu zuten enpresa zurezko enbalajeen arloko onenetako bat da gaur egun. Eskaripean egiten dute lan eta leku aldatu beharreko makina erreminten eta ekipo ondasunen enbalajean espezializatu dira. Bergaran dago makina erremintaren industriaren sorlekuan. Makinaren jabeak edo garraio enpresak enbalaje proiektu baten enkargua egiten du. Bulego teknikoak enbalajea diseinatzen du garraioari buruzko araudi zorrotz eta konplexuari jarraituz, eta ebaketagunetik igaro ondoren, piezak montatu eta enbalan nirutik ateratzen dira euren helmugara. Oindala urte asko, bai nire tiotan ere itxa, hasi zian, kaja txikitxak itxen, astu burutan irisekin pinuak enborra jeizte zituen zerrategi bat ginen, eta tornei izendako kaja txikitxak itxera dedikatze ginen. Baina, urtiekin, kartoia etorri zen, palet fabrika baten bihurtu ginen, eta gero, konka eldeban izan da, gure bezeroak, gero eta kaja ondixego eskatzen zozkoen makina erramientarako bezero asko zeukagulako, eta gaur egun enbalaje industriala eta logistikara dedikatzen zen enpresa bat da. Enbalan hiru enpresaren arrakastaren gakoak hiru dira: berrikuntza, espezializazioa eta nola ez, gizataldea. Enkargu bat jaso ondoren, prozesua bulego teknikoan hasten da. Diseinatzaileek diseinua egokitu behar dute lehorreko, itsasoko eta aireko garraioaren arauetara. Hori da lehen urratsa, zura mozteko eta kaxa muntatzeko planoak hortik ateratzen baitira. Hemen hasten da gure produzioko lana, ofizina teknikako mutilak, hasten dira bezeroan instalazioetara desplazatzen ga, ikusten dituguan proiektuak, despieze guztiak ateratzen dira, optimizatzen ditugu espazio guztiak garraioko kostuak bajuenak izeteko, eta etxera etortzen gazenean, diseinuekin hasten ga, espazioak optimizau, kaja guztiak diseinau, eta despieze guztiak produkziora pasatzen dira planuekin batera konfekzioan hasteko. Enpresaren beste ezaugarri bat gure mendietako pinuen erabilera da. Bertako egurrakin lan egiten dugu, radiatakin lan egiten dugu eguneko egun, bai da isa tableroak kanpotik etortzen dela, fabrikantek ez daukagulako bertan, eta proveedore mailan berdin. Bertako hornitzaileekin saiatzen ga lan egiten, gure hornitzaileen nagusienak Maderas Larrañaga, Maderas Irizar, Ipinarrekin ebai, danak hauetako bi Bergaran dare, eta guretzat komodua da, urte askotako relazioa, eta hola jarritzea guztoko, jakun urte askoan. Ebaketan nabeak taulen neurriak jaso ditu. Beraz, pieza guztiak moztu eta paketatu egiten dira. Egurra azkar eta zehatz mozten duen robot oso modernoa erosi dute. Datuak ordenagailuan sartu eta makina arduratzen da gainerakoaz. Soberakinak birrindu egiten dira eta zerrautsa enpresan energia sortzeko erabiltzen dute. Guk oinarte eukidu handikapa, egurrezko kajak eitxeruzkoan, despieze diferenteak eukitzen da bela, eta kargatzeruzko orduan, denpora asko galtze ginuan, pakete bat sartu, atera, beste bat sartu, makina alimentatzeko. Eta hori, almazen automatiko bat ipini dugu, 5 habitakulo diferentekin, sekzio diferentekin, orduan, programan sartzen dugu ze egur behar daun kaja bakoitzak, eta robotak berak erabakitzen dugu, ze egur sartu zerran. Muntaketan nabean enbalatzen ari diren pieza batzuk ikus ditzakegu. Batzuk tamaina handikoak dira eta garraio berezia behar dute. Ebakitako piezak paketatuta datoz eta pakete bakoitza enbalaje ezberdin bat da. Muntatzaileek puzlea osatu behar dute bulego teknikoaren jarraibideei erreparatuz. Korteko zailetik, entortzen dira despezie guztiak, egur guztiak moztuta, bere komponente guztiekin, beste material batzuk erabiltzen didalako, hemen montaje egiten da, eta gruekin hartzen ga, eta pieza guztiak pakin bat egiten da, kaja bakoitzen ze produktu jumbia dan barruan, eta ipintzen joaten ga. Gero materialak lotu, boltzak itxi,
eta azkenean kaja itxiko ginuen, hemen ikusten dugu moduan, kaja itxi bat izango litzake, eta hau espedizioarako ja gertu dago. Kontenedore bat etorriko litzake portutik, eta guk kontenedora kargatu, merkantzia lotu, eta destinora arte jungo gineke. Enbalan Iruk badu 10.000 metro kuadroko biltegi bat Güeñesen, Bizkaian, eta produktu bukatuetako asko ara eramaten dituzte bezeroei banatu baino lehen. Ebaketa gunera itzuli gara, Enbalan Iruk patentatu duen kutxa berezi bat ikusteko. Automobilgintzarako enbalaje ezin hobea da. Muntatu eta desmuntatu egiten denez, berriro erabil daiteke. Produktu berritzailea da eta ekonomia zirkularra du ardatz. Indala 3 urte, hasi ginean, gure sektoria begiratuta, bienes de equipo eta makina herramienta sala, eta, bizita automozioa eta aeronautikarako hainbeste enpresa darela ikusita, hasi ginean, produktu berri bat desarrollatzen. Eta, produktu final hau da, guk patenteutakoa da kaja bat, beste industria tipo baterako diseinauta dagona eta patentatuta dukaguna, oso erreza da montatzeko eta desmontatzeko, montatuta ukiko ginuan, eta behin erabilita gero, desmontatzeko aukeria emango zaskun, plekatuko ginuan, eta garraioan ez genuan espazioik manejatuko, berriz erabiltzeko aukera emango zaskun, gainera erabilera oso komodua da, eta behin da berriz, pieza bat apurtzen badabe, aukera ematen duzku, pieza berezi hori aldatu eta kaja berrera biltzeko. Neurrira egindako enbalajeen espezializazioari esker, enpresako gizataldeak liderra izatea lortu du. Eta gainera, Euskadiko zur sektorea bultzatzen du. Zeanuriko Ipinaburu auzoan eguna argitzen hasi denerako, Jon zeharo lanpetuta zebilen bere 200 ardiak jezten. Lan jardunaldia hasteko, Puik eta Jonek urte erdiz egingo duten zeregina hori izango da urtarriletik uztailera. Egunean berriten batxan dugu sardiek, goizeko 7:00 eta arrastiko 7:00. Eta batxean dugu, febreroan lehen langotati, partuak aukiten dugu, eneroan 10 edo. Eta hori, febreroan lehen langotatik, julioan 25, ausoko jaietik eta orduen izten dugu ja, batxea. Eta mendire egiten gara. Kanpaina honetan, buru gutxiago jezten ari dira, izan ere, ardi batzuk lehor geratu dira, ziur aski otsoen erasoek eragindako estresaren ondorioz. Oin gabil batzean 220 betardi, eta beste urte tamaino kasi 60 ardik itxi hau. Ez dakitan zikitea gaiti, edo hemen gorbein otsoa garo badako problemea, eta higez otsoak emotxin hola zaparrada batzuk, ardieri. Eta bazaki, baina, dagoena batute, 220 bete do, gabil batzean. Leku guztietan eta Euskadi ez da salbuespen, ardi ganaduzaleek zuainen prezioaren igoera handia jasan dute. Forrajean da asuntuan bai igirten dela, hori ez, azkenean igez behik itxea bartu ginen, begarra, bere dosi behar izan asko, deko prezioa dekona, ipinten daren prezioa, pago inbozu gure bozu. Eta, tituin behako da, rentabilidadea gerotak itxagoa da, baina, tituin behako da. A ber, aurten emoten dau bedargea bartuko gule, denporeak izten bosku. Behin gaztandegian, esnea bero dagoenean, Puik gatzagia prestatu du. Segituan askan isuri eta Idiazabal gazta egiten nasi da.
Negar naturala da hausnartzaileen estomago bat edo, urdai bat. Hori izan behar du asuriana eta bakarrik esnearen ama hartu dagoen asuriana. Hori zikatu egiten da eta gero jartzen dugu, beratuatu egiten dugu uran, gero ja esneetara botatzeko. Ekoizpen handiko momentuetan egunero egiten dute gazta. Urtarrian hasten garenean, bi egunetik bat egiten dugu, lau jaitzialdiak edo. Eta gero jazten gara egunero egiten, eta orain hasi gara berriro bi jaitzialdiak egiten. Gaztaile saltzen dugu ia gehiena etxetik, bertatik. Bezero asko etorten dira onarte, eta hartzen da, hemen erosten da hori gaztaila. Eta gero lokal txikietan, Arratian Baiaran bertan. Igorren, Zeanurin, Biman, baina lau bost denda txikietan. Dana saltzen dugu, hori, bertatik bertara. Ekoizpen guztia, Idiazabal jatorri izenaren etiketarekin ateratzen da. Mundu osoan gehien baloratzen eta estimatzen den gaztetako bati ematen dio izena zigiluak. Ze denominazio barruan egiteak, esan nahi du, kalitatezko produktu bat zabizila ekoizten, horretako dekogu denominazioak egiten ditu bere inspekzioak, eta hori. Eta gero oso garrantzitsua da, jatorrizko izendapenen barruan egotea, bere hiru ezaugarri nagusiengatik, ezta? Lurraldeagatik, Idiazabal gaztaila beti Euskal Herrin barruan eginda dago, ardi latzarekin egindako gaztaila edo ekoiztutako esnearekin egindako gaztaila delako, eta hori guretzako oso garrantzitsua da, ardi latzarekin egitea lan, eta hirugarrena esne gordina dela. Tradizionalki Euskadin edo Euskal Herrian egin den moduan egiten dugu, esnea gordina ematen den duz edo erabiliz. Puik eta Jonek etenaldi bat egin dute Izaro eta Beñat seme-alabez arduratzeko eta biak eskolako autobusean uzteko. Ipinaburu gaztandegia familia ustiategi bat da eta lana eta bizitza pertsonala uztartzen saiatzen dira. Jarraian lanera itzuli dira. Ontzegan beran, Puik buelta ematen die gaztei. Jonen senideek, haren aitonak eta osabak ardiekin egiten zuten lan. Duela 20 urte lekukoa hartu zien eta hartaldea erosi zion Orozkoko artzain bati. Jonek eta Puik Ipinabururen historia kontatu digute. Ipinaburun historia, Ipinaburu hasi zanean ezauen ogin ondo, bastante traba azteko, pasau ziren zirkustantxe batzuk gaiti. Oinpetxot historia polit beten birtu dala, famili bet, egiteko era bat, eta biziteko era bat. Eta, petxo bastante posik egoteko poden konzula. Pui 2012an hasi zen. Haren etxean, Araian, esne behiekin egiten zuten lan, baina berak ardien alde egin zuen. Ni Araian nengoen, gure etxean beti danik behiak egon dira, esne behiak, eta esnea saltzen zen kalean asko. Gero ni geratu nintzanean, 2005an, hasikeran urtarrian edo, ardi batzuk erosen genitun, geratu nintzen etxean, eta hurren urtean egin genuen aldaketa guztiz, behi guztiek kendu eta ardiekin hasi lanean. Eta 2007an hasi ginen Idiazabal barruan gaztaia egiten, eta gero bikotea dekozu, eta bizitza aurrera doa, eta behar dozu aldatu edo erabakiak hartu ez, eta erabaki genuen ni ona etortea, hemen kondizioak edo gaztaitegia zegoen prestatuagoa edo hobeagoak zirela lan egiteko, eta ona etorri nintzen, eta Araiaren baserria erabiltzen dugu guk ondino, eta egiten dituguan negurako belarrak zikatu, eta arabe eroaten ditugu bildotzak eta holan batez ere udazkenean.
Biak Arantzazuko Artzain Eskolan trebatu ziren, eta bientzat oso garrantzitsua izan da handik igarotzea. Artzain eskolan itxako izin de fundamentala, gure bizimoduen zerean, Guk hemen Bizkaikoak garela pure zarratu eketola, pentsetan dugu gurea dela honena, ni joan itxin Artzain eskolara eta mundu bezabalduiatan Artzain eskolan. Beste alazinuak, beste egiteko era batzu, jentea esetu, eta ikusi egunen ostean mundu eta huela. Eta oso aberazgarri izan itxako Artzain eskola bai. Puik eta Jonek Ordizia txapeldun lehiaketa irabazteaz gain, 2 aldiz lortu dute Ordiziako gazta lehiaketaren garaikurra. 2012an Puik ezin izan zuen jaso. Sorte auki dugu, Ordizin irabazi dugu bitan, eta lehenengo aldiz izan zen Izaro jaio zanean. Izaro jaio zanean eta handik 4 egunera irabazi genuen Ordizin, orduan mundu guztiak ondino gaur, ja 11 urte, pasa dira, baino ondino gaur jendea gogoratzen da. Premio atera genunean, lehenengoz Izaro jaio zala. Eta batzuetan jendea etortzen da, bezeroak etortzen da, eta ze moduz dabil Izaro eta umetxoa eta jaio zan, eta urten, eta hori, Izaro hori grazia ematen dio, urten behar da, jendeari kuku bat egiten edo. Haientzat oso garrantzitsua da artzain bizitza eta familia bizitza uztartzea. Hemen familia eta eroateko familia eta beharra eta ardiek azte bilteko eta bai, da importantea aukitea biziteko kalidade bat, bizitzeko. Gauze herritik bastante urrin, iriti bai, eta hemen umeak azgora bera asko ibili da, eta orduen inbe da konpaginau, umeak bajatea, igotea, igotea bajatea, ardi patxea gaztaiain, hori dana apurrete da, azkenean esaten dugune biziteko era bat. Orduen gugoz lotute errebainu bateri, eta horren jiran, umeak bajatu hori, gero deku autobusek, zerbitzuk aukitea, umean 2 autobuse dator, astea ematen dende dator portalera, eta horrik gauzetanak aberazgarri dire, mutxako. Artzainek elikagai zornitzen gaituzte, elikagai osasungarriak eta kalitate handikoak. Gainera, mendiak garbi mantentzen dituzte eta euskal kulturaren gotorleku eta funtsezko zati dira. Horregatik eskatzen dute euren lana gizartean hobeto ezagutaraztea. Gu hemen hiritik oso gertu gaude, baino jendeak ez gaitu ezagutzen. Ematen da beste mundu bat dela, hiriko mundua eta gurea beste mundu bat dela. Eta azken aldien askotan hitz egiten da, batez ere zuteekin, zuteak hasten direnean, ze garrantzia dekon, ganaduak mendien egotea, eta guk hori lanaia egiten dugu, egia da, eta mantentzen ditugu mendiak, soloak eta dana. Baina batez ere ekoizten ditugu jatekoak, ez? Eta hori oso garrantzitsua da. Eta jendeak ezagutu behar gaitu eta baloratu behar du guk ekoizleak garela. Eta lan horren atzetik zer dagoen, ez? Familia askoen lan gogorra eta hori. Hori baloratzea eta batez ere ezagutzea garrantzitsua da. Jon eta Pui bokaziozko artzainak dira eta euren zaletasunerako bizitzea erabaki zuten. Artzaintzarako. Lurrarekiko eta animaliekiko errespetuan oinarrituriko ekoizpen eredu baten adibide dira, eta hori agerian jartzen da euren Idiazabal jatorri izeneko gaztetan.